urteko irakurketa eta ondorioak izeneko txostena aurkeztu du gaur Bilbon. Bertan, iaz euskararen normalizazioan eta hizkuntza politiken arloan emandakoa aztertu eta aurtengo erronkak eta bide horria aurkeztu dituzte. Idurre Eskizabel kontseiluko idazkari nagusiak eta baita ere Paul Bilbao arreko idazkari nagusiak. Hori horrela, aurtengo ildo nagusietako bat, euskararen kontrako oldarraldi judizialari aurre egitea izango dela nabarmendu du Eskizabelek eta horretarako protokolo bat sortuko dutela jakitera eman du. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko. Pixka bat erabili nahi dugun eredua emakumeen mundu martxarena da, feminismoak asmatu du bere eraldaketa sozialeko prozesu horretan halako kontrakotasunak eta bortizki etortzen direnean protokolo bate aktibatzen, herritarrak horren kontra daudela adierazteko, alduntzeko baita ere, eta gainera hori taldean egiten direnean, bestelako jarrera eta egiteko modu berriak sortzen dira. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 24 ditu gaur asteartea da. Euskalgintzaren Kontseiluak aurkeztutako txostenaren berri emango dizuegu egunean zehar, eta bien bitartean aipatu dugu baita ere euskararen aurkako oldarraldi judiziala izango dela lan ildo nagusietako bat, bain zuzen ere euskararen aurkako beste bazpen bat izan da epaitegietan, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak baliorik gabe utzi duelako atzerriko ikastetxei kurrikuluma eta eman beharreko gutxieneko euskara eta gaztelania orduak zehazten dizkien agindua. Horrela, arrazoia eman zion Bilboko Eskola Amerikarrari eta baliorik gabe utzi da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren agindua. Egun, agindu horren bitartez, ikastetxeak behartuta daude gutxienez 1050 orduan euskara eta literatura ikasgaia ematera. Gaiz aldatuta, Urduñako espetxe frankistan hildakoen senideak bilatuko ditu Eusko Jaurlaritzak Extremaduran. Urduñako espetxe frankistan 225 preso zendu ziren gutxienez, 1927tik 1940 batera. Erdiak baino gehiago Extremadurakoak ziren, Espainiago mendebaldekoak. 2014an eta 2022an bitartean abiatutako eskuhartze arkeologikoari emango diote jarraipena eta urte horietan 71 biktimen gorpuzkiak atera zituen Obitik Zientzia Elkarteak. Arantzadik orain, haien senideak bilatzeko Espainiako eskualde horretan joango da Eusko Jaurlaritza. Eta Galdakako udalak alegazioa aurkeztuko dio Usansoloren prozesua geldiarazteko helegiteari. Astelehen honetan bukatu da epea eta EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak datorren hilabetean hartuko du erabakia. Estatuko abokatutzat iazko abenduaren 30ean jarri zuen Usansoloren segregazioaren aurkako helegite hori.
Eta ekonomia alorrean urte batetik gorako geldialdiaren ostean garraiolarientzako bidesari berezia Gipuzkoako errepidetara itzuli da. Protesta. 2021 batetik geldituta egonda, epaitegiek behartuta. Europako batzordeak baimendu du foru arau berri hori eta kilometroa 22 edo 28 zentrimo ordaindu beharko dute. Astelenean piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian. 76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordaindu beharko dute Aldundiak ezarritako bidesaria. Bidesarietan jasotakoa lurraldeko errepideak mantentzeko beharrezkoa dela deritzo Aldundiak. Urtero 20 milioi eurotik gora jasotzea espero du. Bidesarien erabat kontra daude garraiolariak. 3,5 tonatik gorako ibilgailuek ordaindu beharko dute bidesaria. 3,5 eta 12 tona bitartekoek kilometroko 22 zentimo ordaindu beharko dute, eta 12 tonatik gorakoek berriz 28. Gipuzkoa baina ez da salbuespena. Bizkaiko Foru Aldundiak hilaren 25ean piztuko ditu ordainketarkuak N240 eta BI-425 errepidetan, eta horren bestez bide horiek erabiltzeagatik ordaindu beharko dute ibilgailu astunek. BI-425 osorik zeharkatzen dutenek 4 euro terdi ordaindu beharko dute, eta 17,34 euro berriz N240tik doazenek. Bigarren epe batean, udaberrian ziurazki ordainpekoak izango dira beste 3 bide, Txorierriko korridorea, Kanpasarko bidea eta A8ren zati bat. Nafarroan berriz urtearen amaieran ezarri nahi du lehen bidesaria A1 autobidearen bere zatian. Nafarroako gobernuak ere progresiboki ezarri nahi ditu bidesariak gaur egungo kamioen trafiko handia duten bideetan. Bildutako bidesariekin Nafarroako errepide sarean egin beharreko konponketak egingo dituela ziurtatu du gobernuak. Eta nazioarteari begira ere jarriko gara gaur, izan ere Ukrainako Errusian inbasioa zizenetik ia urte betera, Asier Blas, EHUko zientzia politikoko irakaslearekin bat egingo dugu zuzenean, berarekin aztertzeko nola aldatzen ari diren munduko ardatz horiek eta nolako izaten ari den gerraren bilakaera. Kaixo, ongi etorri? Bueno, azken egunotako albiste izaten ari da, ezta? Ukrainari emandako laguntza militarra beste fase batera eraman nahi duela NATOk eta horretarako armamentu astuna, tankeak eta bidali nahi dituztela, naiz eta Alemania horren aurka agertzen ari den. Ez dakit, marra gorri bat zeharkatzea litzateke hau edo zer da gertatzen ari dena? Zergatik Alemaniaren aurkakotasun hori orain? Bueno, eduki behar dugu historikoki Ukrainako gatazkak ibilbide luzea daukala, 1990etik esango dukela, 1991etik, eta batez ere 2014tik aurrera indartzen da asko gatazka hau eta azkartu egiten da. Ordutik gogoratuko dugu 2014tik 2022 bitartean Europar Batasunak eta nagusiki Frantziak eta Alemaniak zeukaten jarrera eta Amerikako Estatu Batuak zeukatena oso desberdina zen. Alemaniak eta Frantziak egungo fase hau saihestu nahi zuten, eta horretarako zenbait akordio sinatu zituzten, Minsk bat, Minsk bi, eta aldez aurretik ere, Maidanen aurretik ere, Maidaneko mobilizazioarekin eta gatazkarekin amaitzeko ere beste akordio bat sinatu zuten eta bultzatu zuten. Guzti horiek ez zuten arrakastarik izan, Europar Batasunak ez daukalako indarrik akordio horiek sustatzeko eta Ukrainako gobernuak ez zekalako borondaterik aurrera eramateko bake akordio horiek eta Amerikako Estatu Batuaken babesa zeukalako erabaki horretan. Beraz, une horretatik aurrera, jakin badakigu Europar Batasunak bere estrategia guztia galdu egin duela, ez dauka estrategiarik, eta Europar Batasuna gainez zatituta dago, badakigu ekialdeko Europako zenbait herrialde, nagusiki Polonia eta Baltikoko herrialdek, gerra honen goratze prozesuarekin jarraitu nahi dutela, eta alde horretatik, orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen bidalketa, kontutan izan behar dugu, hasiera batetan ere Amerikako Estatu Batuak esan zuela, ez zuela hori egingo. Rusiar inbasioa hasi eta gutxira, mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten, hau ez zutela egingo. Beraz, hau eginda, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Ze Rusiak inbasioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen tensio goratzeak ez du atsedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da.
Ikusiko dugu azkenean zer gertatzen den tanken bidalketa horiekin, baina egia da, eta arriskua hor dago, gatazka beste koska bat areagotzea, ikusiko dugu zenolako bilakara izaten duen hurrengo aste eta hilabeteotan, eta bien bitartean, eta gerraren bilakaerari helduta, inbasioaren hasieratik, zu bezalako adituek argi azaldu duzuen zerbait izan da, gerra honek zenolako botere ondorioak ekarriko dituen munduko botere harremanetan, eta Txinan jarri behar dugu arreta besteak beste, izan ere Asiako erraldoia izango da aurtengo gakoetako bat, edo izaten ari da dagoeneko aldaketarietako bat munduko petrolio industriaren desdolarizazioa delako, eta Txinako presidenteak abenduan Arabia Saudiko buruzagi nagusiekin izandako bilera ere gakoa izan zen horretan, petrolioanaren bultzada hori emateko. Zeintzuk dira aurreikuspenak eta zer suposatuko du aldaketa honek, Asier? Aldaketa aspaldi zegoen martxan. Kontua da, 2022an azkartu egin direla prozesu guztiak, bazegoen joera bat hegoalde globaleko herrialdeen partetik nola baitere ahaltzen neurrian dolarra alde batera usteko, edo behintzat dolarrarekin bakarrik ez aritzeko nazioarteko merkataritzan, eta bereziki petroleo, gas eta lehen gaiei dagokionean, baina, Errusiar inbasioa eta gero, Amerikako Estatu Batuakek eta Mendebaldeak oroar era argi batean hasi zuten gerra ekonomiko bat Errusiaren kontra, baina gero baita ere Txinaren kontra, eta gerra ekonomiko horrek ekarri duena da prozesu hauek azkartzea. Alde horretatik garbi dagoena da Saudi Arabiak jada, orain dela ia urtebete bere Banku Nazionaleko erreserben artean juana sartu zuen, eta horrekin ja ditzera ematen ari zen, nola ere hemendik aurrera juana hartzeko prest zegoela merkataritza aurrera eramateko, eta alde horretatik prozesu horiek bere bidea urratzen ari dira eta urratuko dute. Aldaketa nagusia zein da azken batetan? Aldaketa nagusia da nazioartean dolarrak jarraituko du seguruenik monetarik importanteena edo importanteenetariko bat izaten, baina juana bilakatuko da beste moneta funtsesko bat nazioarteko merkataritzarako, eta ikusiko dugu ere bi horietaz aparte beste COC ote dagoen, baina printzipioz garbi dagoena da dolarraren hegemoniaren garai hori amaitzen ari dela, eta amaitzen ari da ikuspegi ekonomiko batetik epizentroa momentu honetan Asia-Pazifikoan dagoelako, eta Asia-Pazifikoan badago jokalari nagusi bat, dala Txina, baina nazioarteko merkataritzari begiratzen baldin badiogu ere, jokalari nagusia Txina da. Lehenengo potentzia da dudarik gabe, salbuespen oso gutxirekin, Karibe aldean, eta Amerikako Estatu Batuetako bere aliatuen artean, aliatu anglosajoien artean, oraindik ere, lehen bazkide komertziala Amerikako Estatu Batuak dute, baina gainontzeko bat munduan lehen bazkide komertziala Txina dute. Orduan alde horretatik, espero genezakena da, etorkizunean joana jarraitzea indartzen, eta gainera badakigu orain ere Ukrainako gatazka hau eta gerra hau daukan beste irakurketa bada, nolabait ere Txinaren hegemoniari aurre egiteko oso garrantzitsua bilakatzen dela. Ze demagun Errusian posizio soberanistek galtzen baldin badute indarra, Putinek gobernua galtzen baldin badu, eta Errusia adibidez Mendebaldearen esferan geldituko balitz, orduan Mendebaldeak Txinaren kontra, eta nagusiki Amerikako Estatu Batuak Txinaren kontra duen lehia ekonomiko horretan, Mendebaldea indartu egingo litzateke, eta hori ostertzean dago. Ze jakin badakigu, azken batetan, tarteko helmuga badala oraingo gerra hau, ze azpitik dagoen gerra nagusia Amerikako Estatu Batuak eta Txinaren artekoa da, nazioarteko hegemonia lortzeko. Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politikoko irakaslea, eskerrik asko beste behin, gako guzti hauek gurean emateagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko zu behin. Aipatu dugu, oraingoz Alemaniak ez duela NATOko kide asko eskatzen dioten pausorik eman nahi, izan ere Mendebaldeak Ukrainako gerraren geroz eta parte hartze zuzenagoa izatea ekarriko lukeelako hori, eta han Irazabal kazetariak emango dizkigu Alemaniak duen estrategiaren berri. Funtsean Alemaniak esaten duena da, ez duela izan nahi Europako Batasuneko herrialde bakarra tankeak bidaltzen dituena, hau guztia koordinatu egin nahi duela Mendebaldeko aliatuekin eta Europako Batasuneko estatukideekin, ez duela izan nahi lehen pausua hartzen duen potentzia hori, eta gero bestalde batetik oso argi dauka, ez duela talka zuzen bat
bultzatu nahi Errusiarekin. Errusia potentzia nuklearra delako eta Alemania ez, eta historikoki harreman politiko eta komertzial oso estuak izan dituztelako. Eta nolabait Scholzek interpretatzen du, Ukrainara Leopard tankiak bidaltzen baditu, horrek nolabait aldatu egingo duela gerraren bilakaera, eta erantzukizun handia izango duela Alemaniak horretan, eta ez du bakarra izan nahi. Horregatik hor, nolabait sentsibilitate eta iritzi ezberdinen artean jokatzen ari da zer egin erabakitzeko, eta esan bezala Scholzek dauka azken hitza, berak erabaki beharko du azkenean lizentzia onartzen duen ala ez. Eta Alemanian bertan jarraituta eta gerrarekin zerikusia duen gai bati helduta, gauza jakina da, ezta. Alemaniak Errusiaren gazarekiko menpekotasun handia duela, oraindik ere baduela, eta horretarako horri aurre egiteko neurriak hartzen hasi dela azken urtean, besteak beste ikatzaren apustua handitzea, meategiak handitzen esaterako. Ikusi genuen aurreko astean Alemaniako mendebaldeko herri bat eraitsi dutela, ikatz mehatze handi bat handitzeko, eta horrek sekulako protestak ekarriko dituela azken egunotan, baina dagoeneko ekintzaile guztiak desalojatu dituzte, bederaz argi berdea eta bidea zabalik meategi hori handitzeko. Bertan izan da Ane Irazabal kazetaria egunotan, zer da ikusi duzuna, Ane? Herria zeharo ustu dute dagoeneko, eta bertan zeuden ekintzaileak bota egin dituzte. Egia da kanpaleku bat egin dutela inguruko beste herriska batean, baina dirudiena da RWE multinazionalak orain bidea irekita izango duela lutzera terriska zeharo suntsitzeko eta lignitozko meategia ondoan dagoen ikatz meategi erraldoia oraindik gehiago hazteko. Hemen kontuan izan behar da Alemanian kontsumitzen den elektrizitatearen laurdena oraindik ikatzetik datorrela. Promestu zuen gobernu berriak agur esango ziola ikatzaren ustiapenari 2038an, orain badirudi 2030era aurreratu nahi dutela hori, baina 2030era arte krisi energetikoarekin oraindik eta gehiago ustiatzen ari dira, gero eta ikatz gehiago erabiltzen ari dira, eta hori arazo bat bilakatzen ari da. Eta hau da Alemaniaren kontraesanik handienetako bat, izan ere punta-puntakoa da energia berriztagarrietan, baina beste alde batetik oraindik ikatza ustiatzen jarraitzen du. Eta kontuan hartu behar dugu ez dela klima larrialdiari aurre egiteko neurrien kontra hartu duen erabakietako bat, ze azken zentral nuklearrak irekita mantentzea ere erabaki du. 2023rako egia da askatu egin dela Errusiako gasaren mendekotasunetik, baina prezio altu bat ordaindu behar izan du. Izan ere, Noruegatik, Katarretik gas likidotua ekartzen ari da, eta dirutza ordaintzen ari da horregatik. Eta Alemaniako egoera hori dela eta bentsatzekoa da, luzeratze erriskan gertatutakoak berri hori errepekatu daitezkela beste leku batzuetan ikusita, energia nonbaitetik atera behar dutela, Ane? Argi dagoena da, Alemaniako gobernuak esan duena da, gerra kontestu batean, hau da, ondorio politiko zuzenak ekarri dituen gerra kontestu batean, realpolitik delakoak agintzen duela. Eta orduan kontraesan guztiak nolabait onartzeko prest dagoela, batez ere alderdi berdeak, ez? Gobernu koalizioaren kide den alderdi berdeak. Orduan, nuklearrak irekita mantendu behar badira, mantenduko dira. Ikatza gehiago ustiatu behar bada, ustiatu behar da. Errusiako mendekotasunetik atera, baina beste autarkia bati erosten balin badiogu gasa kasu honetan Katarri, ez da ezer gertatzen, ez? Eta badirudi Alemaniarrek kontraesan hori ez dutela prezio politiko bat ordaintzeko lain ikusten. Orduan, honek gerra luzatzen baldin bada, eta krisi energetikoak irauten badu, nik ikusten dut Alemania horrelako erabakiak hartzeko prest egongo litzatekeela. Bazkarrik asko Ane Irazabal, eta gubrera itzuliko gara, Nafarroara egin zuzen ere, bertan dugulako Sandra Urra lankidea, Iruñetik bertatik, eta denboraleari harreta jartzen jarraitu behar dugu, ezan ere temperatura oso basuak eta izotza nabarmenak izaten ari dira egunotan ere, eta esan daiteke asteko eta behar badan neguko egunik kotzena izaten dela gaurkoa Nafarroan, Sandra. Asteko egunik hotzena gaur Nafarroan eta goizetik goiz izotza izan da protagonista. Izan ere, goizeko lehen orduan gorritin izandako 2 istripuren ondorioz 15 autobia itxita egonda 4 orduz. Momentu honetan, itxita egonden arren 2 norazkoetan irekita dago zirkulazioa. Dirudienez, kamioi batek kontrola galdu egin du lurra izoztua zegoelako eta beste 4 kotxenen eta kamioi baten kontra talka egin du. Ordu bat geroago, beste kotxe bat errepidetik
atera da eta foruzaingoak ezagutzera eman duenez 2 pertsona zaurituta daude momentu honetan. Horretaz aparte, Urbasako portuan, Iratirako bidean eta Frantziako errepidean kateak erabiltzea beharrezkoa da abisatu egin dutenez. Bestalde, Sandra, Jurramendiko gertaerak hizpide izaten ari dira gaur, Nafarroako parlamentuan, zer espero daiteke? Bai, 76ko Jurramendiko gertaerak gaur ere hizpide dira, baina honakoan Nafarroako parlamentuan. Herritarren harremanetarako batzordean hain zuzen ere. Alderdi karlistak duela egun batzuk ezagutzen eman zituen dokumentuek agerian utzi baitzuten estatuaren plana izan omen zela, baina instituzioek momentuz ez dute erantzukitzunik eman. 1976ko maiatzean Jurramendiko karlisten igoeran gertatutako eraso eta hilketen atzean, Fraga erregea eta Arias Navarroren gobernuko zenbat kargu izan ziren erantzule. Halaxe utzi dute agerian alderdi karlistak ezagutzera eman berri dituen dokumentuek. Agiri horien arabera, Manuel Fragak PPren sortzaile eta gobernadore frankistak 5.500 ultra mobilizatu zituen Jurramendin. Ruiz de Gordoa Nafarroako gobernadore zibilaren laguntzarekin eta Juan Carlos erregea ere inplikatua zegoelarik. Esta violencia tenía como objetivo el cortar en seco todo el apoyo popular que estaba recibiendo por entonces el carlismo. Franco hil ondoren karlistek Jurramendira igotzeko kontzentrazioa egin zuten, 76ko maiatzaren 9an hain zuzen ere. Fasista talde baten eraso antolatuak 30 zauritu eta 2 hildako utzi zituen, Ricardo García Pellejero eta Aniano Jiménez Santos. Orain arte ezagututako bertsio ofizialaren arabera karlismoaren bi korronte ezberdinen arteko anaien borroka izan zen. Bertsio ofizialak hala justifikatu eta onartu du 56 urtez Jurramendin gertatutakoa. Baina oraingoz bere anonimotasuna gorde nahi duen iturri batek alderdi karlistari eskainitako txosten eta gutunek agerian utzi dute. Alderdi karlistaren aurkako estatu operazio antolatua izan zela. Finean, Arias Navarroren gobernua eta Juan Carlos Borboikoaren monarkia sendotzeko plan baten parte izan zela. Toda esta gentuza tuvo el apoyo económico y logístico del gobierno español, así como de su ejército. Alderdi karlistak Jurramendiko hilketen atzean estatuko aparatuak zeudela frogatu ostean, Pedro Sánchezen gobernuaren erantzukizuna espero dute. Egia aitortu bitartean lehen pausoak Euskal Herria Bilduk eman ditu Madrilen Memoria Demokratikoko ministroa den Felix Bolañosen agerraldia eskatuz kongresuan. Eta kiroletan, Sandra, Osasunak bihar Errege Koparen final laurdenak jokatuko ditu Sevillaren aurka, eta afizioak gogoz itxaroten duen partidua da, ezta? Bai, Osasunak Erregearen Koparen finalera pasatzeko partidu bakarra du aurretik Sevillaren aurka jokatuko duena hain zuzen ere. Osasuzaleek gogo handiz itxaroten dute partidua eta horren seinale bada takilak ireki baino lehenago egin diren ilara luzeak. Aforoaren 70 bete da dagoeneko, beraz ikusmira handia dago ea zer gerta daitekeen final laurdenetako partidu honekin, bai eta ikurrekin eta banderekin zer gerta daitekeen zain. Me han quitado esta bandera me la han quitado la Policía Nacional, me la ha confiscado hasta después del partido. Esa gente que vela por nuestra seguridad me ha quitado esta bandera, sin darme explicaciones.
Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta eta planteatu duguna da onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula eta badela garaia muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari eta errespetatzeko osasuna zaleen oinarrizko eskubideak. Eskerrik asko Sandra Urra eta kirolekin jarraituta, 2 mendizale handi galdu ditu Euskal Herriak. Argentinako agintariek ofizialki ziurtatu dute Amaia Agirre eta Iker Bilbao euskal mendizaleen heriotza. Patagonian izandako elurri jausi bizirik atera den gaztea, Josu Linaza, astebete barru itzuliko da Euskal Herrira. Gure baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira, zure gailurretik gora. Eta kulturan, Estibaliz Urresola zinemagileak bere lehen film luzea estreinatuko du, Berlinaleko sail ofizialean iaz, Canneseko zinemaldiko kritikaren artean Cuerdas film labur sozial zaritua estreinatu ondoren, Estibaliz Urresolak Alemaniako zinemaldiko urrezko eta zilarrezko hartzaren bila joango da, otsailaren 16-tik 26 bitartean. Tenemos que exponernos a que no contamine, porque yo no me vale el dinero si me están matando por otro lado. ¿Tú crees que vamos a poder hacer el tema de hoy? La continuidad de la coral. La continuidad de la coral en condiciones mínimamente aceptables. De acuerdo. Que de poco llegamos a la... Pasaiako, Tuterako eta Ondarrako horma irudiak munduko 10 onenen artean daude. Orotara, 100 horma irudia aurkeztu ditu Street Art Cities webguneak eta erabiltzaileen esku dago orain onena aukeratzea. Irudi horiekin utziko zaituztego eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurekin izango dugu Nora Abete, Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia. Orain arte. Gaur bisitatuko dugun herrira etortzeko, Etxarri-Aranatz eta Lizarra lotzen dituen N120 errepide hartu dugu. Lizarragako mendatea igaro eta lehenengo aurkitzen dugun herria ezagutuko dugu. Lezaun, bazatuzte? Guazen! Atzera, aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago, lehengo toki berean. Mikel, Lezauna iritsi gara gaur, behiratze guzki, pentsatzen un kristonotza pasabar genula.
Bai, kasi erositxako egualdiza, Hemen ohituta zaudete, hotza pasatzen. Bai. Negua luzia eta hotza da normalien, bai. Hemen esaten dugu, ez dela goten kasi sudazkenik, ez sudaberri. Baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki pritza. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota, etorkizuneko giza seme perfektua. Orain gauero ibiltzen naiz, bide ilun eta desolatuetan. Natalia, kaixo, Lezaunen eta bildu gara gainera, lehen hemen egon naiz frontoi honetan, alkatearekin, baina orain bestaldean gaude, atzekalde horretan. Mural bat dago hemen, eta hemen bildu gara zurekin. Mural hau zer da, ba? Mural hau da Leonardak izeneko proiektu baten zati bat. Berriaren lehen eguzki pritzak, azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagun Nora Abete, Bilboko Udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia, ongi etorri. Eskerrik asko, eguerdion. Bilbok eta munduko beste hainbat hiri buru egin behar dituen aldaketen artean, aurten airearen kalitatea hobetzeko helburuarekin Europatik etorri den agindu hori betetzea, emisio basuko eremuak ezartzea. Nolakoa izango da Bilbokoa? Guretzat oso importantea da Bilbon daukagun egoera ondo aztertzea, datuak izatea, gero neurriak martxan jartzeko, ez? Eta horregatik bi ikerketa ezberdinak egiten ari gara, bata da karakterizazio ikerketa bat, hau da, zein motatako ibilgailuak dauzkagun Bilbon, eta zenbat kutsatzen duten, eta gero beste alde batetik, zein den gure airearen kalitatea. Hori emango digu argazki bat, oso importantea gero neurriak martxan jartzeko eta batez ere jakiteko nondik hasten garen eta noragoa zen. Orduan, Bilbo eremua izango da geurea. Bilbori egokituta, gure egoerari egokituta. Eta horregatik oso importantea da jakitea zein den gure mugikortasun ohiturak, egoera, eta gero neurriak eta restrikzioak martxan jartzea. Azterketa fasean oraindik orduan. Izan ere, badira adibide batzuk, ezta? Madrid edo Bartzelona bezalako hiriburu handiek implementatu dutelako dagoeneko eremu basuko zonalde hori, baina bakoitzak eraso desberdinean egin duelako eta zalantzak eta kezkak sortu daitezkelako, ez? Zeri izango duen antza handiagoa Bilbok? Esan dudan moduan, gure ideia da ondo ezagutzea guk daukaguna, gero gure basuzko emisioen gune hau martxan jartzeko, ez? Eta oso importantea izango da guretzat datu fidagarriak izatea guk geurea egiteko. Eta horren gabiltza, ez? Horretan gabiltza. Dena den, honek ekarriko du murrizketaren bat, ziur asko, ez? Nola uste duzu hartuko dutela neurri berriak herritarrek, eta batez ere gidariek, ez? Aldaketak direnean beti sortzen dira kezkak eta galderak, ez? Eta gure erronka, udalaren erronka nagusia izango da ondo azaltzea. Eta zuk aipatu duzun moduan, lege horren helburua da airearen kalitatea hobetzea. Ez restrikzioak jartzea, baizik eta gure airearen kalitatea hobetzea denok hobeto bizitzeko. Orduan, hau izan behar da gure mezua, ez? Ohiturak aldatu behar dira, pizkaneka gure airearen kalitatea hobetzeko. Eta hau errepikatuko dut behin baino gehiagotan. Helburua da onuragarria denontzat eta azaldu behar dugu. Pedagogia egin, ez? Bai, noski. Gure erronka hause da, eta esango nuke, puntu importantena da ondo kontatzea, ondo azaltzea. Jendea ulertzeko zergatik
egin behar dute hainbat aldaketa, ez? Noizko aurre ikusten duzu, martxan jartzea eremua, hauteskundeak daudelako tartean, ez dakit aurretik, ondoren, zer aurre ikusten duzuen? Aurten izango dugu martxan, eta nik uste dut orain dela urte batzuk talde politiko guztiak udaletzean adostu genuen mugikortasun modelo bat, ez? Mugikortasun jasangarriarena. Eta adostu genuen hainbat neurri eta hau da bat gure airearen kalitatea hobetu behar dugu eta gure mugikortasuna jasangarriagoa izan behar du. Europatik datorren agindu horrek dio, ez? Gune batetik hasi behar dela implementatzen, baina gero zabaltzen ere joan behar dela eremu basuko zonalde hori, horrek ez da nahi du era batera edo bestera ohiturak ere aldatu beharko direla, ez Nora? Bai, baina guk oso argi daukagu gure plan estrategikoa adostu genuenetik, ez? Mugikortasuna eta emisioak lotura handia daukate, eta mugikortasuna eta hiriaren kalitatea eta bizitzaren kalitatea lotura estua daukate baita ere. Horregatik, importantea da aldaketak egitea gero eta hobeto bizitzeko. Aintzindaria izan zen Bilbon baita ere abiadura 30 km/h abiadura hori ezartzen, ez? Besteak beste emisio horiek gutxitzeko, ez? Zer moduz doa? Betetzen ari da, zer moduz doa? Izan da oso erabaki ausarta eta hasieran kezkak ere sortu ziren, ez? Baina orain 2 urte pasa ondoren badakigu onuragarria izan dela hiriarako, baina baita pertsonentzako ere, ez? Istripuen kopurua murriztu egin da eta iaz izan genuen hamarkadako datu basuena. Beraz, oso onuragarria. Eta gero, airearen kalitatea hobetu da eta zarataren maila jaitsi da. Beraz, oso erabaki positiboa eta horrekin jarraitu behar dugu, ez? Jasangarritasunarekin lotuta, ez? Garraioa eskutik doa, garraio publikoaren aldeko apustua ere bultzatzen ari zarete Bilbotik, Bilboko udaletik? Bai, noski. Gure helburua horrekin lotuta dago eta garraio publikoak izan behar dira gure lehentasuna, ez? Ondo mugitzeko hirian zehar eta batez ere gutxiago kutsatzeko eta mugikortasun jasangarriagoa egiteko. Eta kasu honetan, orain dela hilabete batzuk erabaki genuen deskontuak edo garraioarekin lotuta dauden deskontuak luzatzea, ez? Eta sozialistok beti defendatu izan dugu hau. Importantea da alde batetik jendeari laguntzeko eta beste alde batetik ere garraio publikoaren aldeko apustua egitea eta erabilera sustatzea. Eta ikusi dugu iraiatik, beraz, deskontuak sartu zirenetik, gero eta pertsona gehiago erabiltzen dutela garraio publikoak, eta oso datu importantea da, ere Bilbon gero eta auto gutxiago sartzen direla. Beraz, oso positiboa ere, eta gure mugikortasun ereduarekin bat datozela, ez? Deskontu horiek edo tarifa berezi horiek luzatu beharko lirateke, ez dakit zenbat? Bueno, erabaki genuen hau proposatzea eta Espainiako gobernuak hala adierazi zuen egoera nahiko komplikatua zelako, ez? Inflazioa dela eta, kutsadura dela eta, beraz, egoera hau mantentzen baldin bada, jarraituko dugu deskontuekin. Momentuz, 2023an jarraituko dugu eta gero ikusiko dugu jarraitu behar dugun ala, ez? Ados, Bilbora ari da mugikortasun vertikala sustatzen, hau da, igogailuak, ez da? Zenolako proiektuak daude orain martxan? Bilbon daukagun orografia nahiko berezia da, eta badaude auzo batzuk, non irisgarritasuna zaila dena, ez? Eta horregatik, udalatik argi daukagu, eguneroko bizitza erraztu behar dela, eguneroko betebeharrak errazten behar dugula eta horregatik igogailuak oso importanteak dira. Azken urteotan igogailuaren kopurua asko igo da, orain 60 bat dauzkagu hirian eta aurten ere beste batzuk jarriko ditugu martxan. Txurdinagan, Errekalden, oso igogailu berezia izango dugu Mazustegin, panoramikoa izango dena, eta beste bat izango da 7 kaleetatik
soloko etxera heltzeko. Azken honek zer esan handia eman du, suposatzen dugu jakinaren gainean egongo zaretela, ez nolako zalantzak piztu dituen eta kexuak ere bizilagunen artean? Bai, soloko etxen eman zen egoera zaila eta igogailu bat existitzen zela eta egun batetik bestera enpresak erabaki zuen zerbitzua etetea. Orduan udaletxetik eta mugikortasun sailetik hurrengo egunetik konponbide bat bilatu genuen eta izan zen lantzadera bat eskaintzea. Guk badakigu lantzadera eta igogailua ez dira gauza bera, baina gure asmoa zen zerbitzua eskaintzea bitartean. Bitartean dinot, udalak beste proiektu bat dauka eta beste igogailu bat jarriko ditu martxan aurten, ez? Zerbitzu hau bermatzeko eta bi auzoen arteko distantziak errazteko. Bi igogailu izango dira, ez? Hain zuzen ere berriak egiten ari zaretenak dagoeneko Alde Zaharraren eta Soloko Etxeren artean, baina bazegoen zahar bat aipatu duzun hori, zergaitik ez da hori erabili? Ezin dugu erabili hau momentuz, kontzesio bat dagoelako eta ezin dugu okupatu espazio pribatu bat. Beraz, epaiketetan erabakiko da zer gertatuko den horrekin, baina udalak topatzen ari da konponbideak, eta bat izan da lantzadera eta beste bat izango dira bi igogailu hauek. Autoekin lotutako beste arazo bat eta kexak datoz batez ere garraio publikorako gordeta dauden aparkaleku horiek erabiltzen dituztela autoek ere, ez nola helduko zaio gai honi? Egia da egunero Bilbobuseko gidariek topo egiten dituztela auto batzuekin, aparkatuta dauden auto batzuekin, bai haien karriletan eta baita geralekuetan ere. Eta hau, arazo bat da, bai irisgarritasuna bermatzeko eta baita Bilbobuseko zerbitzua kalitatezkoa eskaintzeko, ez? Horregatik erabaki dugu bi auto martxan jartzea, egoera hau kontrolatzeko eta isunak edo egoera salatzeko. Beraz, guk egin nahi duguna da zerbitzua kondizio onenean ematea, baina oztoporik gabe. Bidezari gehiago aurreikusten dira Bilbon ere? Momentuz ez dugu hau mahai gainean. Ez, momentuz ez. Ados. Artxandako funikularraz ere, hitz egin behar dugu, izan ere datu oso onak eskuratu dituelako, ez da? Bai, oso pozik gaude funikularrarekin, iazko datuak oso positiboak izan dira, eta egia da, gero eta turista gehiago erabiltzen dutela funikularra, baina baita bilbotarraik ere. Bihurtu da beste garraiobide bat, eta erabiltzen dugu egunerokoan, eta oso positiboa da guretzat. Hain gurea delako, ez? Baina justu momentu honetan, biraldaketa prozesu batean gaude, funikularra jasangarriagoa egiteko eta modernoagoa. Eta justu orain, lorategi vertikal bat eraikitzen ari gara, funikularreko plazan, izango da beste gune berde bat, Kastainoz auzoan, eta oso ate polita Artxandarako bidean. Eta gero, goiko partean, bi proiektu ezberdina dauzkagu, bata izango da geralekua modernizatzea eta politagoa eta erakargarria egiteko, eta gero patinak pistan eguzki plakak jarriko ditugu energia berreskuratzeko eta jasangarritasunaren aldeko apustua egiteko. Hirien jasangarritasunari buruz ezin da hitz egin bizikletaz hitz egin gabe, ezta? Eta hain zuzen ere bide gorrien edo bizikleta biden plana onartuko du aurki Aldundiak eta espero du 12 urteetako epe batean mugikortasunan kultura aldatzea. Nola irudikatuko dugu Bilbo datorren hamarkadan? Guk gogorapen hau egin dugu, eta gure proiektu estrategikoa adostu genuenean ja imaginatu izan dugu nolakoa izan behar den Bilbo, eta guk argi izan dugu Bilbo eraldaketa egin zuela, baina pertsonak atzean gelditu zirela. Beraz, zein falta zaigu edo zer egin behar dugu Bilbotik, pertsonentzako hiri bat eskaintzea eta pertsonak erdigunean kokatzea.
Bide berri horretan, era berdinen edo abiatura berdinen ari dira aldatzen erdigunea eta alboko edo periferiako auzoak? Argi dago erdiguneko eraldaketa hori nabarmengoa eta ez. Baina guk sozialistok oso argi daukagu auzoak ere oso garrantzitsuak direla. Bilbo auzoz egindako hiria da, ez? Eta guk adibidez mugikortasun aldetik hainbat proiektu dauzkagu auzotan. Ja aipatu dugu igogailuarena, argi eta garbi hori da bizitza errazteko proiektu oso importantea da. Baina guretzat ere, adibidez, bizikleta puntuak auzo ezberdinetan eskaintzea oso proiektu importantea da. Tao zerbitzua gero eta auzo gehiagotan dago, ez? Iaz La Peña eta San Inaziora zabaldu genuen, aurten Arangoitira eramango dugu, eta gure asmoa da, gure politikak gero eta gehiago zabaltzea eta auzo guztietan kokatzea. Erronkak ez direlako gutxi datozen hamarkadan, besteak beste gizarte geroz eta zaharkituagoa ere badugulako, ez? Zenolako aldaketak ekarriko ditu honek hiriburuetan? Kasu honetan, erronka nagusia izango da irisgarritasuna. Eta bidean gaude eta ja lan egin dugu igogailuak eskaintzeko, baina adibidez mugikortasun aldetik egunero lantzen dugu irisgarritasuna, bai autobusetan, baita geralekuetan ere, espaloietan, eta azkenean irisgarritasun gehiago eskaini behar du, eta batez ere pertsona nagusi eta pentsatu behar dugu, ez? Orduan, gure asmoa beti izango da irisgarritasuna bermatzea edonon. Ikuspuntu feminista batetik ere heldu behar zaio gai honi, ezta? Izan ere, esan daiteke hiriak ez ditugula era berdinean bizitzen emakumeek zein gizonezkoek, zaintzalanak erdigunean jartzearen helburu hori, ez? Mugikortasunean zein hiriburuen antolakuntzan eragina dituzten gaiak direlako, ez? Zenolako pausoak eman behar dira? Mugikortasunean genero arrakala ere existitzen da. Eta guk badakigu adibidez emakumeok gehiago erabiltzen dugula autobusak edo garraio publikoak. Eta normalean erabiltzen dugu bai lan egiteko bidea, baina baita zaintza lanak egiten dugulako. Hau datu oso argi da. Eta badakigu ere gizonek gehiago erabiltzen dutela autoa hirian zehar, ez? Eta hau, da argazki oso fidagarria, baina guk badakigu, adibidez, 30 abiadura jarri genuenetik, gero eta emakume gehiagok ausartu dira bizikleta erabiltzeko. Beraz, baldintza onak eskaintzen baditugu, arrakala hau murrizten joango da. Beraz, hau da gure erronka, ez? Eskaintza onak eta baldintza onak eskaintzea. Digitalizazioak ere izango du lekua, datozen hamarkadetan, zenolako eragina izango du mugikortasunean eta jasangarritasunean? Digitalizazioa gurekin daukagu eta oso onuragarria izango da bai erabakiak hartzeko, baina baita kudeaketa efizienteagoa egiteko. Adibidez, digitalizazioari esker guk badakigu zenbat minutu falta diren autobusa heltzeko edo ibilbideak ondo planifikatzeko. Eta onurak hartu behar ditugu gure politikak egiteko, ez? Adibidez, aurten ere APP berri bat martxan jarriko dugu, taxiarekin lotuta egongo dena, eta hau gardentasuna eta efizientzia eskainiko du. Beraz, onurak hartu behar ditugu, noski. Hiriek eta Bilbok duen erronka handienetako bat izango da, ez? Nola uztartu, nola lotuko diren ingurumena, jasangarritasuna eta herritarrak, ez? Bai, eta guk beti azaltzen dugu autoak urte askotan hartu izan dute espazioa hiritan, ez? Eta orain, bai naturak, bai pertsonak berreskuratu behar dugu espazio hau eta lotu behar dugu, eta mankomunean jarri behar ditugu gure bete beharrak, ez? Eta guk oso argi daukagu birnaturalizazio prozesuak importanteak dira, lehen aipatu dugu funikularrarena, baina guk saiatzen dugu beti
birnaturalizatzen espazioak, azkenean natura eta pertsonak elkarrekin bizi behar dugu eta leku gehiago behar dugu hiritan. Maiatzan gerturatzen ari da eta udal eta foru hauteskundeak ere gertu dira, ezin dugu aipatu gabe utzi, alkatega izateko aukeratu zaituztela, salto handia da hori, zer moduz daramazu? Nik pozik nago, ilusioz ikusten dut maiatzako hauteskundeak, eta oso argi daukat Bilbo eraldaketa egin duela, baina momentu honetan beste lidergo bat behar duela. Pertsonak erdigunean kokatu behar dugu, eta nik uste dut oso proiektu ona izango dut hiria eskaintzeko, ez? Gainera, aipatu behar baita ere, emakumek protagonismo berezia izango dutela aurtengo hauteskundeetan, bai 3 hiriburuetan zein foruetan, ez? Aldundietan, kasualitatea da hori? Ez dut uste kasualitatea denik. Guk sozialistok oso argi daukagu, emakumeak goi mailako postuetan egon gaitezkela, eta gainera importantea dela, hau erakustea. Guk benetan sinisten dugu berdintasunean, eta han egotea ez da bakarrik, ez da emakumeak garelako, baizik eta balio dugulako. Nora Abete, Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte, bai. Eta tarte bat hartuko dugu, eta betiko bezala itzuliko gara tarte baten ostean, solasaldiari ekiteko. Gaurkoan, gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Zuriñe Rodriguez, orain arte. Arrotzak taldeko Aritzaranburu nauk, eta jarraian Zugian Bidia, gure bideo berria ikusgai, bizi musika Hamaika Telebistan.
Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula. Eta horixe da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Maroto ere Nafarroako standa bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik. Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8.500 estan inguru eta 9.500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean, Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu. Eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta azaltzeko, ez? Orduan esan bezala da mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena eta bai edo bai egon bar gara. Oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, ez? Turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Asteazkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria eta pixka komplikatuak izaten dira, bai? Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori saiatu erantzuten. Eta baita ere badatoz profesional egunak dira eta asko kontaktuen bila datoz. Hau da, ja bilerak dituzte enpresa ezberdinekin eta guk batzutan kudeatzen dugu, pues aizu, itxoin pixkat, orain jarriko zaret eta halako gauzak egiten. Bai, negozioak eta hemen egiten dira. Gehien bat jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. Iaz hasi ginen bestelako turismoa aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da refleksio hori edo kontzientzia hori piztea, ez? Eta alde batetik errespeto hori behar degulako, ez? Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez? Ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, nolabait, ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten Fiturren. Bertan ordezkari instituzional asko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia
ezagutarazteko, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroako turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, bale? Azkenian txikiak, kilometro gutxitan oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik ez dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gorutza baldin badator, herriberatik zartu, Olite eta Hiriberri eta bizitatu dezakete, eta Gorutza nahi badute jun ere, oso erreza da saltzea, eta oso berez, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde ederra dukagu, eta erreza da saltzea. Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak Fiturrek. Mahai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Egunero bezala, helduko diogu solasaldiari eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Zuriño Rodríguez ere gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Eguneko albisteak jarraituta eta eguneko lerroburuak jarraituta indarkeria matxistarekin hasiko gara hitz egiten, ez duelako etenik, lerroburuak eta berriro lerroburuak ikusten ditugulako egunetik egunera. Eta honen aurrean zer egin, ezta? Horixe da galdera nagusienetako bat, ikusten ari garelako, orain arte indarrean dauden neurriek gauza batengatik edo bestengatik ez direla eraginkorrak izaten ari, eta beste nolabaiteko mekanismo batzuk daudelako mahai gainean, esaterako biktimak eskatu ezarren neurri batzuk ezartzea eta neurri horiek gizonezkoetan ezartzea, esaterako eskumulutur telematikoak ezartzearena kasu batzuetan. Ez dakit nola ikusten ari zareten zuek zenolako neurriak dauden mahai gainean? Bueno, nik uste lehenik eta behin egia dela arazo larri badakagula indarkeria matxistarekin, gu feministok behin baino gehiagotan esaten du indarkeria matxistaren arazoa, arazo strukturala dela eta arazo politikoa dela, beraz indarkeria politikoa da, ez da lakra bat askoke, komunikabide askotan esan da lakra bat dela, eta ez da arazo politikoa, beraz erantzuna ere politikoa izan behar da, bai instituzionalki, bai sozialki, bai eragiletik eta bai individualki. Eta nik uste dut hau dela bota behar degun lehenengo mesua, ez? Gero, bigarren mesua da indarkeria matxista emakumeak pairatzen dute, gizonak egiten dute. Eta hori da, dagoen gauza bakarra, egia da, badaudela diskurtsa rasista batzuk erabiltzen direla indarkeriaren aitzaki gisa, baina justuki dakigun gauza bakarra da, gizonak egiten dutela, emakumeen kontra. Zergatik, emakumeak izate utza gatik, ez? Eta hori kolokatzen du, gizonak potere gune batean eta emakumeak diskriminazio puntu batean. Horregatik esaten dugu justuki politikoa dela, ez? Eta egia da, orain arte, normalean abian ipini izan ditugun neurria, batez ere kasu estremotako begira, beti esan dira emakumei, ez? Emakumei jarri diegu eskumuturra, emakumei jarri diegu eskolta, kasu larrietan, ez? Eta orain, badirudi diskurtso berri bat sortzen ari dela, eta gizonari begirara jarri nahi diogula eta erasotzaileari. Nik uste hau oso ona dela, bere erantzukizunean jartzen duelako gaia, eta askotan ere emakumeen bizitza hobetzeko bada ere, ez da bat ere erresa emakume batentzako eskolta batera matia, eta ez dakitze puntura lagungarria da justuki, ez, ditza aurrera emateko. Hala ere, hau ikusita, egia da beti ere gizonen gain jantze badu ere begirada, hori ez du inola ere emakumeen kontrako borondaterik gabe egin behar, ez? Eta hemen dago nik uste eztabaidaren muina, ez?
nola babestu emakumeak beti ere bere agentzia ukatu gabe, ez? Askotan esaten dugulako, ez? Indarkeria matxistaren borroka horretan askotan emakumeak rebiktimizatzen ditugu, eta rebiktimizazioa oso arriskutsua eta aurrera ateratzeko arazo asko sortzen ditu, ez? Bai, aldaketa hori badagoelako mahai gainean, neurriak orain arte emakumeen gain jarri direlako, eta orain mahai gainean daude besteak beste aipatu ditugu eskumutur horiek, telematiko horiek gizonezkoek eramatea, edota baita ere aurrekariek dituztenek jakinaren gainean izatea gero bikotekide berriek. Honi buruz ere hitz egin genuen atzo Garbine Biurrunekin, EAeko auzitegi nagusiko magistratuarekin, eta neurrien gaineko balorazioa egin zuen. Erasotzaile baten bikote berriari jakinaraziko zaiola bere bikotea edo harremana daukan persona hori lehendikan zigortuta dagoela genero indarkeriagatik, nik uste bakarrikan oso muturreko kasuetan egin posible izango litzakela edo onartu beharko litzakeela. Hau da, bakarrikan bikote berria edo persona berri hori, harreman berria daukan persona hori benetan arriskuan dagoenean, horrelako arriskurik ez dagoenean, salaketarik ez dagoenean, nik uste dut oso intimitatea, eta intimitatea da eskubide konstituzionala benetan larriki kaltetua egongo litzateke. Ikusiko da, ez nolako bidea egiten duten momentuz proposamenak besterik ez diren neurri hauek, baina eraginkorrak izan daitezkela, hori garrantzitsuena. Igual bai, ez, baina Garbinek esan dago moduan eskubideak ez baditu urratzen. Azkenengo bi kasuak aztertzen egona, ez? Bai Iruñekoa eta bai Valladolidekoa, Valladolideko gizona zeukan bere bikotekidea izandakoari erasoa egin ziola eta aurrekariak zituen, ez? Baina hala ere, berriro pasau da eta badakigu zer pasau da, ez? Niretako arazo oso larria da, eta ez da kasualitatea Valladoliden gertatzea, eta Gaztela Leoneko gobernuan gertatzen ari da nahi ikusten badugu, ez? Gaztela Leoneko korteak, Voxen presidentzia Voxek ditula, ez dau gaur indarkeria matxistatzat hilketa, eta hori oso garrantzitsua da, bertako bizi diren gizonak ikusteko, zer den indarkeria matxista, eurak egiten badute jakiteko zer dan, ze gizon horrek nire ustez ez daki zer dan, edo behar badaki, baina hala ere jarraitu izan dau halako erasoak egiten bere nobixia eta bere nobixiaren alaba hil arte, eta hori oso larria da. Eta gero Iruñaren kasuan, izan da 20 urteko gizon bat, 12 urteko neskato bati erazotu egin diola, eta nire ustez, uste dugu askotan pederastiaren kasuak izaten diela gizon oso nagusiak, neskato oso txikiekin, ez adibidez, 40 urteko edo 50 urteko gizonak, 6 urteko neskatoekin, baina pederastia badago ere gazten artean, ez? Nire ustez, 25 urteko gizon bat dalako, edo 23 urteko gizon bat dalako, 16-15 urteko neskato batekin ere pederastia da, ez? Eta neskato horrek ez daki, naiz eta bera uste kontrolatzen dagoena situazioa, bera ez daki, 15 urteko neskatia bat ez dalako hasi, ez daukolako pentsamenturik, eta horretan, nire ustez, gizona izan behar da, ez, kontrolatzen dagoena eta esaten dagoena, onaino, ez, onaino heldu gaitezke, ez, artikulu bat irakurri dut gaur goizian, non, unibertsitateko ikasle bat, emakumea dana, kontatzen zauen, bera, enamora usala bere irakasletan, ez? Eta bere despatxora fantzala, zerbietan, eta gizona esan zotzala, gizona gelditu zauen, eta dana esan zotzala, eta hori oso garrantzitsua da, eta ez aprobetxatzia situazioa, eta... Botere harremanak, sortzen diren botere harreman horiek, baina batez ere hildoa jakinda ez adingabe bati buruz ari garela, ez? Hori kasu horretan, baina hilketen arira, ez? Zenbat eta zenbat emakume gizonezkoen esku hiltzen ari diren, eta aurten esaterako, 2023an soilik 24 egun dituen hilabete honetan, 6 emakume erail dituzterako, 6 gizon desberdinek
ez? Hor erroan zer dagoen, ez? Eta errora neurriak hartu bai gerora eta prebentziorako protokoloak egin noski garrantzitsua delako, baina baita ere, sentsibilizazio hori eta indarkeria matxistaren aurka borrokatzeko ez dakit sentsibilizazio edo irakurketa feminista hori ere txertatzea gizonezkoetan, ez? Beharrezkoa. Hori da. Baina nire ustez ere gizarte mailan emakumeak, salatzen duten emakumeak babes falta dauki, ez? Dani Alves futbolistaren kasuan ikusi dugu, ez? Bere biktima, esan dau, ez dauela nahi konpentsazio ekonomikorik, bere kredibilitatea ez mintzeko, edo jendia bere bertsioa ulertzeko eta onartzeko, ez? Eta hori oso larria da, ez? Bere eskubideak dira, konpentsazio ekonomiko bat jasotzea, halako eraso bat jasan badau, ez? Baina, ikusten dugu, ez, zu salatzen baduzu, oso badago oraindik gizarte mailan, pertsona batzuk, zure kontra ibiliko diela, ez? Eta ez bakarrik gizarte mailakoak baizik eta politikariak ere. Eta zure kasua era politiko batean edo politizatu batean erabiliko dutela, ez? Eta horrek eragiten dau, salaketak ez egitea. Hor sakonean dagoena da nik sinesten zaitut, ez? Emakumeen arteko sinesgarritasun hori gero gizartean ez dela islatzen, ez baian jartzen dela beti biktimaren hitza, eta are gehiago pertsona famatu bati buruz ari garenean, ez? Eta horrek ekartzen ditu Dani Alves futbolariak eginiko bortxaketaren ondotik etorri den hori, ez, biktima alde batera utzi behar izana indemnizazio ekonomiko hori bere eskubidea dena, gero gizartea den gizartetik epaitua ez sentiarazteko, ez, bere hitza ez baian ez jartzeko. Gizartan ikusten dugu hori egunero, ez, famatuekin handiagoa egiten da, ez, agian, baina eguneroko hori, lagunen arteko horretan, gizonen arteko lagunen arteko WhatsApp talde horietan ere, egunero ikusten den zerbait da. Bai, hori da, ez, nire ustez gizonak bai famatuak, baina bai normalak ere, uste dute diela tipo intokables, ez? Ez dala ez pasatzen. Eta euren artean, babesa, gure artean, emakumeen artean, baino handiagoa da, ez? Eta hori asko igertzen da zuk esan duzu moduan, ez? WhatsAppeko taldeetan, ikusten da, zenbat komentario, eta ontxe, hasi die gutxinaka, olako gauzak salatzen, eta olako gauzak ekiditzen, baina betidanik izan da, alako matxismoa kuadrien barruan eta normalizatuta edo normalizatutzat jo izan dugu, ez betidanik, eta hori arazoa da, ez? Esaten genuen, ez, matxismoa zelan dagoen errotuta gizartean, egunerokotasunean ikusten dela, baina famatuen kasuak airera zabaltzen direnean, are gehiago, ez, agerian uzten dela hori. Bai, indarkeria politikoa da hori, ez, eta sareetan azken boladan asko ikusi dugu, ez bakarrik indarkeria matxistako kasu bat azaleratzen denean, ez azken egunetan futbolari onena, baizik eta adibidez, Espainiako kortetan, berdintasun ministroak ateratzen denean, berdintasunaren aldeko bat lege bat aurkezten, izugarrizko xaparrada patriarkal bat jasotzen du, ez, eta horren azpian dagoen ideia biziki patriarkala da, eta da, ez emakumeok ez dakagu eskubidea espazio publikoan eta modu askean bizitzeko, eta aldi berean, ez, emakumeok pairatu behar dugu indarkeria hori dalako gure patua, ez da, Maialen ikusten klabe bat oso klabe eman dula, eta da, ez, gizonen arteko aliantza patriarkal horiek, ez, gizonak bere maskulinitateari eta bere rolari traizioa egin behar dute, ez, hori da nik uste estrategiarik efizientena, justuki emakumeok horixe egin deulako, ez, guk ez dugu gure feminitateari edo gure feminismoari traizionatu, baizik gure arteko zareak josten gabiltza, ez, egunero, eta bata besteari aitorpena eta babesa ematen, ez, eta nik uste dut, gizonak badela garaia euren artea babesa ez emateko, baizik eta bata besteari traizionatzeko, ez. Indarkeria matxista hain zuzen ere, ez, bizitzaren estamentu guztietatik bizitzen duguna emakumeok, baita ere lanpostuetan, esaterako kazetaritzan, gaur kazetarien egun azpatzen dena Hego Euskal Herrian gai honi buruz ere hitz egingo dugu, izan ere
irakurriko zenuten, hainbat edabideetan, hemen Maialen Ferreirak eta Zurine Rodriguezek tartean idatzitako salaketa hori, iritzi foroetan, parte hartzen duten emakumeen salaketa hori, egunerokoan bizi duten matxismoari aurre egiten, ezta? Ez dakit, hainbat edabideetan, hainbat dugu berria, baina gero ere Naizen, diario.esen eta El Salton argitaratutako alegato hori, ez? Zer izan da, mahai gainean emandako kolpe bat, mezu argi bat? Nik uste baietz, ez? Zurin egero esplikoko dau prozesua zelan izan da, zeni oso gutxi dara matzaten tertulietan eta mundu horretan, baina bai ikusi dut, ez? Askotan zelakoa dan tratua emakumei eta zelakoa da gizonei, ez? Eta ez da berdina, naiz eta saiatu ez da berdina. Eta hori gertzen da, ez? Ni hasi nintzenian tertulietan, kasetari hainbat, emakumeak gehienak, esaten zidaten, baina zu, konfiantza daukuzu, kamera baten aurrean agertzeko eta hitz egiteko, eta nik esaten nagoen, bai, ez? Eta hala ere, ez badaukat, ikasiko gutxi gora bera, ez? Baina, ni baino denbora gehiago daramaten hainbat kasetari emakumeak esaten zidaten, ezke oso deserosoa da mundu hori, eta guretako, ez gare komodak horren aurrian jartzeko eta eztabaidak eramateko eta holakoak. Baina, nire ustez, pausuak egiten ari gare, justo mundu hau, eta bai kazetari mundua eta mundua orokorrian, emakumentzako erosoa bihurtzen, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, gure mundua bai dalako. Bai, nik artikulu hau argitaratu dugunean, zen mai hontan hirura gara gainera sinatzaileak, nik uste argi ikusten dela oso emakume anitzak darela ideologikoki, ez? Eta hori oso seguratzua da. Normalean ideologikoki oso ezberdinak garen horiek batzea, kausa oso larri baten gatik izanen da, ez? Eta nik uste hori erakusten duela, ez? Berdin du ideologikoki non egon, pairatzen dezula, ez? Eta artikula oso klabia da, eta ematen ditu adibide konkretuak, ez? Eta adibide horiek danak pairatu ditugu, justuki espazio publikoa ulertzen dalako, ez? Gizonen tokia dela, orduan gu gera intrusak beti, ez? Eta horrela ikusten gaituzte, eta hori esaten digute egunero modu simbolikoan, ez? Modu simbolikoiek oso simpleak dira, niri askotan pasatzen zait, eta zuei seguramente ere askena ematen dizute hitza, orduan gizonak dakatet 2 minutu hitz egiteko, eta zuk 40 segundu. Gainera, badaude gai batzuetan, zeinetan zuk sikiera, ez dezu hitz egiteko kapazidaderik, ez? Nazioarteko gaietan, normalean nazioarteko gaiak dira gizonenak, kirola dira gizonenak, ez? Eta hori oso gogorra da, ez? Eta zertarara ematen gaitu, emakume asko esetza ematera eta txitxera. Eta guztiz legitimoa da, eta guztiz ulergarria. Baina, klaro, orduan dakaguna dira tertulia patriarkalak. Ez da besterik, ez? Orduan nik uste hori irauli behar dela, salatu behar dela, eta ni badakita oskura sortu duela, hainbat pertsonen artean, baina oskura hori eragiteko eta iraultzeko helburuarekin egin dugu, ez? Eta, ere hau kasetaritzan pasatzen da, hor dela kasetarien egun, eta hortaz hitz egiten ari gara, baina, niretzako ere oso ezagurtza da, ez saretan nola, adibidez, biologa batzuk idatzi digute, arkitektak, abokatuk, beraz, ez da zoik tertulian gertatzen den hori, baizik eta espazio publikoan edo modu profesionalan, ez, lidergoa eta hotza izan nahi degun emakumen kontua. Orduan nik uste gizonak ere horri buelta bat eman behar diotela, ez. Kazetarien eguna, esan dugu, gai ardatzer eta erpin ugari dituen gaia, baina horretarako bat egingo dugu zuzenean Leire Iturregirekin, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Kaixo, Leire? Kaixo, eguerdion. Ez dakit, nola ikusten duzu egungo kazetaritza, ez? Izan ere mundu aldakor batean bizi garelako eta dagoeneko kazetariak ez dira informatzen duten bakarrak, desinformazio ugari ere dagoelako, zein norabidetan goaz? Lehenengo eta behin, bai gustatuko litzaidake aipamen bat egitea, oraintxe komentatzen zenuten eta igandean argitaratutako zutabe horri. Ze asko postu ninduen hori irakurtzeak, zuriaren gainean, ez da, beltzan idatzita ikustea egoera hori, eta ongi etorriak askura guztiak zurinek esaten zuen bezala. Eta hori esan da,
Galdera erantzutera, egia da hausnarketa egiteko eguna dela, niri, gustatuko litzaidake kazetaritzaren inguruko hausnarketa gehiago entzutea egunerokotasunean, ze oso momentu delikatuan gaudela esango nuke, ezta? Adierazpen askatasuna eta informatzeko eskubideari buruz hitz egin dugu eta hitz egin duzue eta horri gehituko nioke bere bai prentsa askatasunaren garrantzia. Segaitik, hirurak direlako demokrazia osasuntsu baten oinarri ezinbestekoa. Eta horietako bat ez badabil ondo, gure demokraziaren kalitatea ere ez da hain ona izango. Hori esan da bere bai, egia badaudela gaur egun hainbat gai oratzeko, Pablo Gonzalezen egoera adibidez, edo bestelakoak, ezta? Pablo González aipatu duzula, kazetaritzaren alorretik zein irakurketa egingo zenuke? 11 hilabete egingo dituelako urtarrilaren 28an Polonian atxilotu zutenetik, bertan espetzean dutenetik behin-behineko espetzealdi horretan oraindik ere inongo frogarik aurkeztu gabe, inongo epaiketari gabe eta inkomunikatuta gainera aurreikusten da urte bat emango duela bertan, gero etorriko dena ez dakigu, baina kazetaria dela ez, hori da muinean dagoena, gerra baten testuinguruan informatzen aritua, zein irakurketa, Leire? Irakurketa oso konplexua egin leike eta ertz asko dituen gai bat da, baina egia da egoera ulertezina eta onartezina dela, ezta? Zer egosten zaio? Egosten zaio Errusiaren aldeko lan egin izana, kazetari kondizioa zuela aprobetsatuz, baina, klaro, lehenengo ikertu egin behar da eta gero atxilotu. Ezin da atxiloketa bat egin gauzak ikertu gabe, frogarik gabe, jakin gabe segertatzen ari dan. Ordan, ikustea kazetari bat atxilotuta, inkomunikatuta, Europan 2023 urtean onartezina eta ulertezina da. Eta, Guantanamo termino bezalakoak erabiltzen ari dira egoera hau deskribatzeko, eta, nik uste dut oso gutxi hitz egin dugula gai honi buruz publikoki eta hitz egin beharra dago, ezta? Ezin dira gauzak horrela kudeatu eta ezin da horrelako egoera bat onartu. Honi lotuta, egia da historikoki hitz egin dela, espia asko erabili izan dute kazetari txartela egin lan egiteko, kazetari asko, hor egon da sakoneko eztabaida bat gatazkagunetan askotan. Eta nazioarteko zuzenbidetik ere neurriak hartu izan dira babesteko kazetariak. Orduan, galdera da, non geratzen dira neurri guzti horiek egoera honen aurrean? Laster berririk dugun Pablo Gonzálezen egoerari buruz, eta kazetarien lanari buruzari garela ere, baipatu dugu atxiloketak tartean, baina baita ere hilketez ere aritu behar gara, izan ere kazetari izatea oso zaila da munduko hainbat eta hainbat zonaldetan, batez ere gatazka armatuak dauden lekuetan, baina gatazka sozialak dauden lekuetan ere, Latinoamerika da horren adibide garbia, eta, ez dakit zenolako argazkia uzten duen honek. Urterik urtera ikusten dugulako, bai. Hori da, gatazka guneetan kazetariek duten segurtasuna da gure ikerketa lerro nagusienetariko bat, bitartez ikerketa taldean, eta gu murgiltzen gara horretan, diakronikoan, ez da, ze segurtasun elementu baldintzatzen duten kazetarien lana, edo lan egiteko era, lehenik eta baina adibidez, gatazka gune batera joan baino lehen, zer edukitzen da kontutan kazetari hori aukeratzeko, ze prestakuntza dauka kazetari horrek, ze momentutan dago kazetari hori, ze momentu osasun aldetik, familia aldetik, ze lan baldintzetan doa gatazkagune horretara. Gero beste elementu batzuk ematen dira bertan lanean daudenean, ze egoeratan lan egiten duten, ze babes daukaten beraien enpresen partetik, eta gero, beste elementu importante bat eta oso gutxi ikertu izan dena da, segertatzen da bueltan kazetariak etxera datozenean. Ez delako berdina futbol partida bat kubritzera joatea, edo Ukrainiako gatazka kubritzera joatea. Horrek inpaktu oso desberdina daukalako kazetarien segurtasunean. Segurtasuna kontzeptu zabal bezala ulertuz. Inpaktu psikologikoa, bere rutinan eta bar. Orduan, guzti hori oso era zabal batean aztertu eta landu behar da, ze oso berde gaude. Eta gerturaketa zabalago bat egiten badugu, egia da prentsa askatasuna, lehen zaten genuen bezala, oso lotuta dagoela demokraziaren mailarekin edo demokraziaren kalitatearekin. Eta orain aipatu dituzun herrialde batzuetan, egoera oso larria da.
Azken urteetan, Reporteros Sin Fronterasek urtero argitaratzen du txosten bat, kazetarien segurtasunaren ingurukoa, zenbat hilketa eman diren, zenbat atxiloketa, eta txosten horietan, beherakada progresibo bat egon da azken urteotan, baina orain berriro gorakada bat egon da, ezta? Hori, hein handi batean Ukrainiako gerragaitik, baina baita adibidez Mexikon dagoen egoeragatik ere bai. Eta hor bai sartu bai jarri behar da fokoa, zen Mexikon kazetariek daukarten segurtasun falta izugarrizkoa da. Grazia egin dizu, orain ikusi ditugun irudi batzuetan agertzen dira ejerzitoak ematen dituen prestakuntza saioak kazetariei. Ejerzitoak berton, estatu mailan, eta Alfonso Bauluz, Reporteros Sin Fronteraseko presidentea. Eta, ni onerekin lotutan nik nahiko nuke bota bebai hausnarketa bat genero dimentsioaren inguruan. Ze, orain urte batzuk, UNESCOko buruak izendatu zituen emakume kazetariak biktima bikoitz bezala. Zegaitik, kazetari bezala biktimak izaten direlako eta emakume bezala arrisku berezi ere aurregin behar dietelako. Eta izendapen hau edo termino hau, biktima bikoitz bezala izendatzeak emakumeak, alde batetik bai ezikitzen du ardura nagusiago bat, handiago bat, enpresen partetik, zertarako bermatzeko beraien segurtasuna edo neurri bereziak emateko, baina beste aldean ere badago arrisku bat, eta hori gertatu zen adibidez udaberri arabiarrean. Zer Reporteros Sin Fronterasek zirkular bat bidali zuen hedabide guztietara, gomendatuz ez bidaltzea emakume kazetariak Egiptora. Zegaitik, 2011an Tahrir plazan eraso matxista bat eman zalako, CBS-eko kazetari baten kontra, eta testuingurua oso delikatua zenez zirkular hori bidali zuen. Klaro, hori emakume kazetarien eskubideen kontra doa. Orduan, nik uste dut hor badagoela lan egiteko horren aurka edo, bermatzeko edo balantza hori bermatzeko, emakume kazetarien segurtasuna eta beraien eskubideak. Jarri dago. Kazetariarekin eta kazetaritza lanarekin lotutako hainbat ertze ikutu ditugu dagoeneko, eta azken galdera bat ere luzatu nahi dizugu, unibertsitatean zaudelako, unibertsitate publikoan, hainbat eta hainbat ikasle daudelako kazetaritza ikasten, ez dake guztiar dioten beraiek, nola ikusten duten beraiek profesioa, bai? Oso galdera ona da, eta niri ere gustatuko litzaidake zehaztasunez jakitea. Hausnarketa bat botatzarren, ni bai izango nuke gaur egun kazetaritza ikasten duten ikasleak zabalago daudela irtenbide profesional desberdinetara. Segaitik, gero eta zailagoa dalako erredakzio batean lanpostu finko bat topatzea. Segaitik, gero eta baliabide gutxiago daudelako, ekonomikoak eta giza baliabideak erredakzioetan, eta beste aldean, komunikazio bulegoetan, gero eta aukera gehiago dagoelako. Orduan, nik uste dut horre mandala aldaketa bat, edo zabaldu dela prisma apur bat. Gero, nire kezka nagusienetariko bat da gaurkotasunari buruzko interesa ez dela oso altua, eufemismo bat erabiltzarren. Horri interes hori piztu beharra dago, ze horrek konetatzen gaitu profesioara ere bai, ezta? Nire ikerketa taldeko zuzendariak, Mari Jose Kantalapiedrak esaten du, azkenean serie bateko pertsonaiak ez badituzu ezagutzen, tramak jarraitza oso zaila dela. Nik uste dut hori faltatzen zaigula, ez da, engantzatzea belaunaldi berriak gaurkotasunera eta nor horretara eta gaurkotasunan gertatzen den guztira. Eta, egia da informazioa kontsumitzeko erak ere asko aldatu direla, beraien artean ere bai, eta hor badakogula erronka importante bat gizarte bezala, unibertsitate bezala eta kazetaritzako departamentu bezala, baina baita gizarte bezala ere bai. Mezu horrekin gedituko gara orduan ere, Iturregi, plazer bat, eskerrik asko. Plazerra neurea, eskerrik asko zu hori. Kazetarien eguna, bi emakume kazetari hemen mahaiaren inguruan nirekin hitz egiten, zein da, alor guztietatik gehien kezkatzen zaituena, edo nola ikusten duzue zuek kazetaritzaren egunerokotasuna eta etorkizuna? Nik uste dut bai honetan hirurak hitz egiteko kapasak izango ginean, zezuko bai badakaztu asko esateko, ez. Nik uste dut kazetaritzaren inguruan ez dakitzuei, baina nik esaten dudanean, hainbat esparta kazetari naizela, batzutan da, wow, ez, eta romantizismo punto bat duen ogibide bezala ikusten da sozialki, eta gero zenbat kobratzen dudan asaltzen dudanean, edo zein da gure egoera laborala asaltzen dudanean, edo ze gutxilo egiten dugun batzutan, edo ze egoeratan gabiltzan emakume kazetariak orduan, ja,
Orduan ez da hain ona ez, eta nik uste dut salatu behar dela, kazetaritza biziki prekarioa den ogibidea da, gehienok modu autonomoan gabiltza lanean, erredakzioan dauden jendea askotan 1000 eta gutxi ordaintzen dizkiote, beraz, zentzu horretan ikusten erronka handi bat direla justuki gure lan baldintzak, ez? Eta esan behar da, kontradizio handia da, zenbat ikasten dugu gatazka laboraletaz, zenbat eta zenbat hitz egiten dugu, ez, egoera sozioekonomikoaz, eta gero geurea zein da, eta hori eramaten gaitu kazetari askori, kazetaritza ustera, ez, etxituta, zen, goi urte dituzunean, oso ondo, baina igual 40 dituzunean, ez hain ondo, hori niri asko kezkatzen hau, eta nola ez, emakumeen egoera, ez, nik bai ikusten dut, eta Maialen leheno esaten zuen, ez, ni tertulian hasi nintzenean, beste emakume batzuk kontatzen zizkiaten gauzak, nik intzun ditut, ez lo egiteko historiak, ez, ametzka historiak, ez, eta kazetaritza, bueno, erasoak daude zuzenean emakumekiko, askotan autoridade falta, niri pasatu zitzaidan behin, eta askotan kontatu izan dut, ez, elkarrizketa bat eskatu Euskal Herriako politikari bati, eta bai, baina sexuaren truke, endateko prest, bazegoela, ez? Eta orduan, karo, enkruzijada handi batean topatzen zara, eskerrak mugimendu feminista dakagula, eta gaur egun horrelako gauzak kontatu dezakegula, justuki borroka baten lorpena dalako, ez? Baina horrelakoa nik kontatzen dut, eta jendea zerreit, aiba, eta ez da hain ohikoagoa gara, bentsatzen, baina duguna, orduan hortze badaukagu erronka handia, ez? Bai, badau. Ni Leire Iturrigi esatia Mexikoko egoera oso latza dela, asko inpaktau dauzta, ze ni egon nintzen bertan 6 hilabete lanien, eta ikusi nauen, zelan izan zen egoera, ez? Bertan kazetari bat hiltzea oso erraxa da, eta oso zaila da, emakume izan da, kazetaria izateko aukera eukitzea, ez? Ni beti, kalera faten behar nintzenian, ez? Beti kamara gizon batekin joan izan behar nintzen, eta edo beste langile batekin, baina gizona izan da. Eta alako gauzak oraindik gertatzen dira, ez? Eta hori oso larria da, Mexiko baina bai izurinek esan dauen moduan, ez? Hemen alako erasoak jasotzea, eta, gure lan baldintzak izatea zelakoak izan diezen, eta ez bakarrik lan baldintza, baizik eta ordutegia, ez? Gaur egun dana da urgente, dana da egin beharrekoa, eta hori gure bizitzarako, gure bizitzarako oso zaila da, ez? Ez zelan eruen, gu ontxe gazteak gare, baina familia bat ez zelan eruen, edo gure bizitzako, hainbat, ez dakit kirolain, lagunekin ibili, hori oso zaila da guretzako, ez? Eta ni ustez industria edo kazetari industriak hori aprobetxatzen dago, ez? Zegatxik, geroz eta bekario gehiago kontratatzen dituzte, eta nagusia egiten ari zaren enean, edo zure baldintza laboralak hobetu nahi dituzunen enean kontratzen zare, igual ez dizutela gusten, ez? Eta zure ordez beste emakume gazte bat edo gizon gazte bat kontratatzen dute, eta eurak gutxiago kobratzen dutelako. Nik egon nintzen denboraldi bat prentza harturak eramaten politikan, eta oso ohikoa zen, nik medioko zuzendariekin hitz egiten neuanean gizonen telefonoa, kazetari gizonen telefonoa ematea, eta nik neukan ere harremanak beste emakume kazetarikin, eta ez, horieko beto ez, hori askotan esaten zeten, eske besteak badakite gehiago, ez, eta hori ez den erreala, ez, eta edo askotan pasatzen kontrakoa, ez, deitzea igual politika zera eman kazetari importante bati, eta eurek esatea nahiago, eta beste batekin hitz egitea zurekin baino, porque, claro, azkenean zuk asten aritzea, eta nik esaten 10 urte daramat honetan, ez? Asten zaren laren beti zara, ez? Ni beti sentitzen naiz nobata. Ez, orduan, nik uste dut ere hori, salatu behar dela, baina alboan ditugun hainbat gizonei interpelatu egin behar zaie, ez? Jakin behar dute non ubikatu behar dira, eta zaila da, eta ni badakit ez dela profesio errezare gizonentzako, eta hori bai esan behar datzen prekaria da berdina dakate, baina hori ez da ditzakia.
Hori da aitzakia eta, nik uste ere, azken boladan ere emakumeen arteko babesare oso politak egin ditugu, eta niri hau ere asko gustatzen zait. Eta gero ezinbestekoa da edukia. Orain ari gara pizkat gure egoera zitzinen, baina zen importantia da ikuspuntu feminista edukietan, badirudi eduki feminista dela indarkeria matxistaz hitz egitea, baina, zuk Ukrainaren gerraz hitz egin dezakezu ikuspuntu feminista batetik, eta, nik beti esaten dut, ikuspuntu feminista ez daraman guzti hori patriarkala da, ez dago besterik, ez dago neutralidade edo unibertsaltasunik. Bat eta hainbat erronka, kazetarien alorrean ere, batez ere emakumeak izanik. Aurrera jarraituko dugu eta nazioartera zuzen ere begira jarriko gara, eguneko gaia ere baderako, asteko gaia ere esan daiteke ez. Zer gertatuko da Ukrainako gerran hemendik aurrera, batez ere jakinda NATOk arma gehiago bidali nahi dituena Ukrainara, arma astunak, eta horre ere ez denolako talkak daudela, NATOko herrialdeen artean, hor Alemania dagoelako kontra egiten ez, tanke horiek ez dituelako eraman nahi, beldur delako tartean, ea honek ez duen beste koska bat aurrera egiten. Adituekin hitz egin dugu, eta alde batetik Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politikoko irakaslearekin aritu gara, berak horrela ikusten du egoera. Orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen bidalketa, kontutan izan behar dugu hasiera batetan ere Amerikako Estatu Batuak esan zuela, ez zuela hori egingo. Rusiar inbasioa hasi eta gutxira, mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten hau ez zutela egingo. Beraz, hau eginda, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Ze Rusiak inbazioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen tensio goratzeak ez du atsedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da. Egoera geroz eta kezkagarriagoa, hori zioen Asier Blas politologoak, Ana Irazabal kazetariarekin ere izan gara, Alemaniatik bertatik kontatu digulako, zenolako estrategia eramaten ari den Alemania aurrera, eta zergaitik dagoen orain hain ezezkoaren alde, tanke horiek ez eramatearen alde. Funtsean Alemaniak esaten duena da, ez duela izan nahi Europako Batasuneko herrialde bakarra tankeak bidaltzen dituena, hau guztia koordinatu egin nahi duela Mendebaldeko aliatuekin eta Europako Batasuneko estatukideekin, ez duela izan nahi lehen pausua hartzen duen potentzia hori, eta gero bestalde batetik oso argi dauka, ez duela talka zuzen bat bultzatu nahi Errusiarekin. Errusia potentzia nuklearra delako eta Alemania ez, eta historikoki harreman politiko eta komertzial oso estuak izan dituztelako. Eta nolabait Scholzek interpretatzen du, Ukrainara Leopard tankiak bidaltzen baditu, horrek nolabait aldatu egingo duela gerraren bilakaera, eta erantzukizun handia izango duela Alemaniak horretan, eta ez du bakarra izan nahi. Horregatik hor, nolabait sentsibilitate eta iritzi ezberdinen artean jokatzen ari da zer egin erabakitzeko, eta esan bezala Scholzek dauka azken hitza, berak erabaki beharko du azkenean lizentzia onartzen duen ala ez. Tankeak bidali, ez bidali hori dirudi dela orain galdera nagusienetakoa, baina ez dirudi beste estrategiarik dagoenik armak bidaltzea ez denik, ez? Baliteke ez egotia, ez? Baina, justo tanke hauek, tanke konkretu batzuk dira, ez? Lehengo mundu gerran erabilitakoak. Eta, jakitunek esaten dute behar bada ez daukiela, ez diela oso ondo moldatzen, honako gerra teknologiko batzuetan, ez? Eta horregatik, bebai, Alemaniak esaten dago ez dauela oso alde bidaltzearen, ez? Baina Ukrainiak azaldu dago 300 tanke behar ditxula, ez? Eta nire ustez, arma gehiago bidaltzen badira, gerra lusatuko da, eta hortaz bailketak ere, ez? Ez dakite Ukrainiak gerra irabaziko halko duen tanke gehiagorekin, eta haniek ondo azaldu dagoen moduan, behar bada Europako edo OTANeko herrialdeak armak bidaltzen bat dituzte, igual gerrak beste bilakaera bat ekar dezake, eta bilakaera horrek ez dakitzelan izango zen OTANeko herrialdeekin, ez? Arek esan dago moduan,
Alemaniak ez dago nahi izan lehena hori egingo duen edo lehen pausa egingo duena, ez dagoelako nahi Rusiarekin konkretuki gatazka direkto bat izatea, ez? Gaur astearte honetan bildu dira, OTANeko sekretario generala eta Boris Pistorius, Alemaniako defentsa ministroa, eta ikusiko dugu zer erabakitzen duten. Nik uste hemen bi eztabaida dauela, edo bi klabe dauela, ez? Eta batetik da justuki Maialek planteatzen zuna, ez? Armen bidalketa eta orduan hori zen olako eragina izango du gerraren tentzionamenduan, Asier Blasek azaltzen zuen, ez? Gerra tentzionatzea euki ezake honen helburua eta orduan gerra bera kronifikatzea, ez? Urte eta piko daramagu jadanik gudan, ez? Eta badirudi justuki, ez? Estrategia honetan sartzen bagea, hori esan nahi du gerra aurrera doala eta seguramente gainera areagotuko dela, gizarte zibian eraginak izango ditula, zen ezin dugu inoiz ahaztu behar, ez? Normalean guda bat eraginak dituela batez ere gizarte zibian, are gehiago emakumeen ganez. Hori da eztabaida bat, eta orduan hor beti dago betiko eztabaida, ez? Armak bidali diplomaziaren aldeko apostua egin, ez? Guk beti esaten dugu, ez? Diplomazia bermatu behar da, eta hortze Europako hiriburuak paper ezinbesteko bat dakate, ez? Eta gero dago beste gea, eta da justuki, armak bidaltzekotan nork bidali behar du, eta zerk, eta hau da geopolitika, ez? Eta justuki, eta ne oso ondo asaltzen zuen, ez? Alemania, Maialek esaten zuen bezala, tanke berezi batzuk ditu, Leonard B izena duten tankeak dira biek, gudaldetik, efizienteagoak, ez da bakarrik Alemania fabrikatzen dituenak, Polonia eta Finlandia ere egiten dituzte, baina, bidaltzea da Errusiari deklarazio bat egitea, ez? Eta orain ikusi behar da, berez, bai, Alemania junda aldatzen bere postura, eta hasiera batetik zen ezetz batean bazegoen, eta orain, segun eta beste herriak zer egiten dute ikusiko dugu, hor nik uste dut estatu Erresuma Batua ezinbesteko aktore bat badala, horiek bai badaudelako alde tanke horiek bidaltze aldera, orduan, saiatzen ari dira pixka bat Alemania presionatzen, eta estatu batuak ere horren alde badago. Orduan, Frantzia ze postura dakan, eta Espainia ere ze postura dakan, nik uste dut oso importantea dela, eta horrengo egunetan ikusiko dugula. Orduan, begirada ez dago bakarrik Alemanian, baizik eta Europan geopolitikoki herriak nola mugitzen diren, nik uste dut ezinbestekoa dela hori ikustea. Ikusiko dugu Alemaniak egunotan konbentzitu ahal duten kideek, eta azten nolako erabakiak hartzen diren hemendik aurrera, baina gastu militarrari ere heldu behar zaio. Honetarako badagoelako dirutza, ez dirua, dirutza, milioiak daudelako tartean. Bai, eta hori ikusi da ez bakarrik Ukrainiako krizian, baina azkenengo urteetan, zenbat eta zenbat gastu militarra ikusi dugun hemen Espainian, eta baita beste herrialdetan ere, zurinek esan dagoen moduan, Erresuma Batuak tankeak ja bidali ditu, 14 bidali ditu, konkretuki, gehiago bidaliko ditu, eta bitartean, militarki egiten diren gaztuak, beste gauza batzuei ezin die egin, ez? Eta hortaz ikusiko dugu, hemen zelan Espainia mailan zenbat dirutza eramango duten, eta bertan, zelan dagoen osasungintza, zelan dagoen hezkuntza, eta zelan dagoen, beharrezkoak nire ustez, beharrezkoak direzen gauzak. Bai, ez, hemen, betiko eztabaida da, ez? Zuk estatu beliko baten alde egiten duzu, eta edo bakealdekoa, ez? Defentza egon behar da. Ez, eta defentza eta seguridadea egon behar da, gauza da zer ulertzen dugun segurtasunaz, eta segurtasuna niretzako bada zerbitzu, kalitatezko zerbitzu publikoa, bizitza bermatzen dutelako, gure seguridadea bermatzen duelako, baina beste batzuk ulertzen dute segurtasuna dela ejertzito potente bat, armak, eta hortze badago eztabaida.
eta, bueno, hauteskundeak datozte, abenduan Espainiakoak, eta, bueno, egongo dira alderdi batzuk militarragoak diranak, eta beste alderdi batzuk esain militarrak, ez? Baina egia da hortze, azken bola da, NATOk hartu duela jarrera biziki militarista, eta, bueno, ez dut uste hori inongo menpik egin dionik gudari, ez? Diplomazia izan behar da, nik honekin oso tematia da, baina hitz egin behar dugu, ez? Eta lortu behar dugu akordioak eta gure arteko dialogoak, ez? Hain justuki gaurkoan ere, gaurko albiste delako komentatzea, bi ekintzaile antimilitarista epaitzen ari direla Bilbon, hain zuzen ere, aipatutako guzti hori defendatzeagatik, eta Bilboko kuartelaren aurkako protesta bat egiteagatik, 36 hilabeteko espetzealdia, eta baita ere 9.000 euroko isunak dituztelako mahai gainean. Fiskalak hori eskatu du beraientzat, ez? Momentu honetan, ez? Eta testuinguru honetan, garrantzizkoak diren ere horrelako ekintzak eta horrelako mezuak gizartean zabaltzea ikusten ari garelako, ia ez dagoela horrelako diskurtsorik, ez? Gerra eta tankeak eta tankeko esterik ez dugulako entzuten behin eta berriro. Inolako beste diplomazia kontua izango balitz bezala utopia bat iaia. Eta gainera, gauza hauek egiten direzenean, ikusten dugu, ez? Nolako erantzunak egiten dituzten justiziak, ez? Eta justo kasu honetan, ez bakarrik identifikatu zituzten ez bakarrik aktivistak, baizik eta kasetariek ere. Eta ez dakite azkenean izunen bat jaso zituzten ala ez, baina euren lana egiten ari ziren, ez? Eta bai hori aipatzekoa da, Ekuatoretxeko lankidea identifikatu zuten eta oso tratu txar bat jaso zauen, bakarrik ebentu hori kubritzeagatik. Ikusiko da zelan bukatzen den, baina badakigu estatuaren aurka edo justo konkretuki ejertzituaren aurka doazen edozein aktivistek zen nolako erantzunak jasotzen dituzten, ez? Eta espero dut, kartzelarik ez fatea, ez? Kartzelara ez fatea, baina, ikusiko dugu zen nolako justizia daukogu. Eta gogoratu behar da, ez desobedientzia zibila badela ere eskubide bat, ez? Eta protesta ere badela eskubide bat, ez? Eta orduan, nik ulertu ezaket estatuari ez gustatzea, baina eskubide bat da, ez? Orduan bermatu behar da eskubide hori. Gazatatuko dugu Euskarari ere helduko diogu gaurkoan, izan ere badakizue Euskalgintzaren Kontseiluak urtero ateratzen duela txosten bat, urteko Euskararen normalizazioa aztertzeko, baina baita ere urteko erronkak finkatzeko, gaurkoan egin dute hori Bilbon, eta besteak beste, mahai gainean erronka gisa jarri dute epaitegietan gertatzen ari den hori. Entzongo dugu Idurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi berria. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko. Pixka bat erabili nahi dugun eredua emakumeen mundu martxarena da, feminismoak ez, asmatu du bere eraldaketa sozialeko prozesu horretan halako kontrakotasunak eta bortizki etortzen direnean protokolo bate aktibatzen, herritarrak horren kontra daudela adierazteko, alduntzeko baita ere, eta gainera hori taldean egiten direnean, bestelako jarrera eta egiteko modu berriak sortzen dira. Idurre Eskizabelen hitzak, izan ere ez dira gutxi, Euskarak dituenak, Euskara administrazio publikoan zen nolako lekua duen, zen nolako lekua izan barko lukeen ikastetxeetan, ez hezkuntza legea mahai gainean dago, zen nolako tokia izango du, eta behin eta berriro, epaitegietatik datozen ebazpen horiek Euskara eskakizunen aurka, hori ere aipatzekoa. Bai, hala da. Ematen dago ez, Euskal Herrian bizitiezen eta Euskaraz ez dakiten hainbat gizakiek eta, pertsonak eta bai administrazioko funtzionarioek Euskara erazo bat moduan sentitzen dutela, ez? Igual administrazio batera fatin bazar jakin beharko lukete ez, Euskara eskubide badala, ez? Eta Euskaraz jasotzea informazioa eskubide badala, eta ez erasoa, eta ez dauela minik egiten bi hizkuntzetan informazioa egotea, eta
niretako ez dut asko ulertzen, baina, bueno, ikusten dut, ez, halako jarrerak ezatia, eske, bueno, hemen Espainian gaude, eta hortaz dana gazteleraz izan bida, ba ez, barkatu idazu, baina Euskal Herrian gaz, eta hortaz, bueno, bi hizkuntza ofizialakoa da, eta bata, bestea baino gorago, edo, bai, ez dakit, ematen dau, merezimendu handiagoa duela, ez, eta hori, oso latza da. Bai, justuki berak esan duena, eskubide bat da, eta gainera hizkuntzako ofiziala da, bai Euskal Herrian eta bai Espainian bide batez, ez? Alegia, beraz, bermatu behar da, ez bakarrik izatea aukera, adibidez administrazio batera joten zarenean, ez? Bere arreta euskaraz izatea, baizik eta ikastea ere, ez? Ni adibidez ikasi dut ja urteak nekanean, eta urteak eman dut euskaltegian, eta batzutan kontua egiten duenean, diru asko gastatu dut. Eta gastatu behar nuelako, eta konpromiso politiko egin dut, baina euskara bada eskubide bat, orduan bermatu behar da, oso modu publikoan eta instituzionalean eta publikoki ikastea. Justuki ere ekiditeko horrelako jarrera euskarafoboak, porque dira jarrera euskarafoboak, gaina alderdi batzuk politika egiten dute honetaz, eta bain ikustut egin behar dugula pedagogia eta saldu behar dugula hori justuki euskara badela eskubide bat, eta pertsona bat joten badenean mediku, lehenean orain deitu dit medikua, eta gaztelaniaz hitzein dit, eta galetu diot, euskaraz eta esan dit, ikasten nago, orduan nik bai ulertu dezaket, baina beste batzutan bai ez dakit, eta esaten da, erosatasun osoz, ez dakizua, ez da ez espasetan, pasatzen da, baina beste pertsona bat etor da dira niri atenditzera, eskubide bat dalako, eta hortarako dirua behar da, dirua publikoa, hori, jentea ikasteko, hezkuntza legean adibidez, zinbestekoa da euskera eje behikularra izatea, jende asko eta asko eskolan euskalduntzen dalako, eta eskola da euskalduntzeko niretzako instituzio hegemonikorik eta estrategiko da. Orduan, bai, nik uste erronka ez dela makala, eta ni aitortu beharren nahiko pesimista naizela honetan tamalez. Kuriosoa da, aipatu duzun gertakarien aurrean, behin baino gehiagotan entzun izan dugula euskara dela inposatzailea. Bai, hori da, askotan gainera, eta, zurinik ondo azaldu dago, euskara, ni ikastelan ikasi nagoen euskaraz, nire familia Extremadurakoa da, eta nire kuadrian beste ez dugu euskaraz hitz egiten gehien bat, batzutan bai, baina ez gehien bat. Eta horregatik niretako entzutia inposatketa dela, Gipuzkoako herri txiki baten hasi naiz, arrasaten, eta ez da... Nabaritzen da euskaraz. Baina ez da asko euskaraz hitz egiten. Hori oso interesgarria da, zeni gazteiztarra izan da, beti justo kontrakoa esaten diate, beti esaten diate. Bai bat, gazteiztarra izan da, zein ondo hitz egiten duzun euskara. Eta liburu badakaz euskaraz, eta gazteizen asko entzuten da euskara. Eta hori erakusten diguna, eta barkatu mostea gatik maialen, hori da erakusten diguna da Euskal Herria euskaldundu daitekela. Euskalduna bere historikoki. Euskaldun berriak Gasteizen da, edo behar bada Bilbon, baina herri txikiak euskara galtzen ari dira, eta hori asko ikusten da, justo, txikiak diezen pertsonengan, gazteak ez dakite isa euskeraz, eta hori oso larria da, eta saiakerak badaz, igual gazteen mundua euskaratu nahian, badaz abesti batzuk, badaz, bideoak, eta sare sozialetan era, baina ez dakit, berbada hori da bidea, ikusten baduzu, Shakira kristoneko hit bat atara dauela, badago abeslari bat euskaratu dauela, eta hori... Bai, eta... Gazteiztarra bide bat ez. Hori eta euskararen monetaren bi aldeak, eta euskarak dituen erronken gazi gozoa, zango dugu. Hemen utzi behar dugu gorko solazaldia. Ezkerrik asko beste behin, eskak gurean izateagatik, Maialen Ferreira, Zurine Rodríguez, placer bat, eta ordubetatik aurrera badakizu eguneko albiste nagusiak, Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan?